Nestor Basterretxeak jasoko du Gipuzkoako urrezko domina. Horrela iragarri du gaur Martin Garitano ahaldun nagusiak. Artista trebatua eta diziplina itxien mugetatik haragokoa dela nabarmendu du. Horrez gain, merezitako aitorpena eta eskerrona adierazi nahi dio Gipuzkoako jendarteak saridunari erakutsitako konpromisoa eta elkartasunagatik, baita Gipuzkoaren irudi bikaina zabaltzeagatik ere. La duda es tremenda. La duda nace de una incapacidad. Urrezko dominaz gain, diputatuen kontseiluak urrezko 2 plaka banatzea erabaki du. Lehena egin egunkariari emango diote, jasandako adierazpen askatasunaren aurkako erasoaldi basatiarengatik. Bigarrena, Euskaldunon egunkariak jasoko du, euskarazko kazetaritza moderno eta kalitatizkoaren ikurra izateagatik. Gogora dezagun 2003an itxi zuela, Espainiako Auzitegi Nazionalak Juan del Olmo epailaren aginduz. 3 sarien banaketa datorren irailaren 12an egingo da Gipuzkoako Foru Aldundiaren egoitza nagusian. Orain arte aipatutako horregaitik